Esaten zuen berak ez zuela eskulpitzen, soilik harritzarren edo harri handien barruan eskutatuta zeuden eskulturak atera egiten zituela, ez? Berak ez zuela eskulpitzen. Orduan, musikari batek testu bat hartzen duenean eta kanta bihurtzen duenean hori egiten du, ez? Testuaren barruan dagoen musika hori tik atera. Hori trampa da. Miguel Angelek trampa egiten zuen, ze eskulpitu egiten zuen, ez, azkenean. Eta musikari batek ere ez du poema barruko musika ateratzen, bere musika jartzen dio. Eta nik horrela nahiago dut. Nahiago dut musika beti kanta batean gainetik dagoelako. Niretzako bidertzen da talde dotorea izango litzateke hitza, ez? Estetikari garrantzi handia ematen dio, eta Euskal Herrian oso arraroa da hori. Uste dut, Euskal Herrian estetikak ez duela garrantzi handirik. Eta inkluso, zango nuke, gaizki ikusia dagoela. Eta bidertzeanek oso ondo zaintzen du musika, oso ondo zaintzen ditu arregloak, eta oso ondo zaintzen ditu hitzak. Eta nabaria da, hitzen maitalea direla, poesia gustoko dutela, eta gustu hori daukatela, ez? Gauzak egiteko gustua. Azkenean nik uste dut gauza bat on edo txar, desberdintasun hori gustuak ematen duela, ez? Gustuarekin egindako gauzak. Hori dira, Bidertzeneko kantak dira gustuarekin egindakoak. Uste dut jaio zirela oso garai zailetan, ez? Taldea jaio zen oso garai zailean, oso musika bestelakoa egiten zen garai batean, ez? Eta bere esparrua aurkitzea zail izan duela, ez? Lan handia egin behar izan du, bere burua definitzen eta beren ikusleak pixka bat egiten, ez? Eta ez da lan erreza izan, desberdinak zirelako hasiera-hasieratik, eta jendea behar bada ez zegoelako hain ohitua, olako proposamen berrizaletara, musikaldetik ere bestelako gustuak zituzten, ez? Kanpora begira beti eta poparen mundura begira beti. Eta horrexegatik izango zen hasieran, oso hasiera zaila, ez? Eta 10 urten buruan, nik uste dut, gero eta definituagoa izan dela dena, ez? Definitzen joan direla haien estiloa, hobetzen asko, eta beren buruarekin hobeto aurkitzen, ez? Eta arrakastarena, esaten dute ez dutela arrakasta hola masiborik euki, baina, nik uste dut taldeak berak euki dituela punta batzuk, tontor batzuk euki ditu, diska batzuekin, eta estimazioa euki duela, ez? Behar bada ez milaka persona iristeko moduan, baina horretxek ere, arrakasta hori hainbesterakoa ez eukitzeak, behar bada balio izan die haien ibilbidea personalago egiten. Azkenean musika, literatura, artea, zinea, denak uztartzeak, nik uste dut, esan nahi duela hor gustura bizi garela mugan, ez? Disiplina arteko muga hortan. Poesiatik musikara pasatzea, musikatik irudi mundura pasatzea, ez dakit. Nik lagun asko ditut, musikariak, zine mundukoak, idazleak, eta azkenean da egiteko modua aldatzen da, besterik ez, ez? Ideiak berdintxua dira, ez? Kezkak berdintxua dira, asmoak berdintxua dira. Bakarrik aldatzen da, batzuk musika egiten dutela, besteak literatura, besteak zinea eta besteak artea, ez? Baina hor atzean dauden kezka humanoak eta kezka artistikoak antzekoa dira. Horregatik dago joera, ez? Batera lan egiteko. Nik eskertzen dut Bidertzeanen musika estilo hori, ez? Estilo poperoa. Euskal Herrian bazterrera utzi izan da hori, ez da asko egin. Gehiago jo izan da rocketik eta musika gogorrago batetik. Ez dugu azaldu
gure sentimentuak azaltzen eskara onak. Eta Itoizek egin zuen ahalegin handi bat, baina gero ez da inbeste popik egin Euskal Herrian, eta gero Bidertzean etorri da, ez? Hutsune hori betetzera. Eta ni benetan eskertzen dut. Ze popa oso musika baikorra da. Baikorra, indartsua, popak personaren beraren kezkak azaltzen ditu, ez? Ez doa talde baten atzetik, ez doa gorrotoaren atzetik edo amorroaren atzetik, beste sentimentu batzuk azaltzen ditu. Eta hortan, nik uste dut, Bidertzeanek asmatzen duela, ez? Bob Dylanek esan zuen hori. Musika egin beldurrik gabe, eta hori egiten dute Bidertzeanekoek. Poesiak eta musikak elkar hartzen asmatzen dutenean, hunkitzeko gaitasun hori neurri baten multiplikatu egiten dela, ezta? Eta inpresioa daukat, Bidertzeanek hori behin baino gehiagotan eta desentetan lortu ote duen, ezta? Inoren testuak irakurtzea nahiko sari izaten da, ez? Bati bat idatzi duenarentzat, eta gainera, testu horiek musikatu eta kantu moduan ematea, esango nuke, ia mirari txiki bat ere badela, ez? Izan ere, jendearen ahorako bidean jartzen dituzte testu horiek, eta zein edaki, ez da? Inoiz hobein dantzagarri ere izan daitezke, ez da? Orduan, bai, gauza handi xamarra da, eta alde hortatik, suerte bat, ez? Suerte handi xamar bat, nik uste, orokorrean, hori, nik uste, Bidertzeanen sentiberatasun hori, ez baten edo besten testuen ganako, baizik eta poesiarentzako eta poesia zaletasun hori oso azpimarragarria dela, ez? Bere estiloan, bai. Nik uste, gutxienek Bidertzeanen marka bat, eta aurretik neurri baten Deabru teilatuetanek ere izan zuen ezaugarri hori, ez? Literatura eta musika, ez dakit, modu berezi batean uztartzea izan dutela, ez? Gero, proiektu batzuetan bat egin izan dugu, zuk esan duzun bezala idazle batzuk, eta talde hauetako musikari zenbaitek baita ere, hori beste erabateko proiektuetan, ezta? Eta hor agerian geratzen da kezka hori, musika, literatura eta ikus-entzunezkoak baita ere txertatzekoak, ezta? Ibiltari xanak bezala, ez dakite dena lamrotu ikustu edo beste hainbatetan. Eta hortako ausardia eta nik esploratzeko gogo hori nik uste Bidertzean inguruak beti izan duela. Hitzaren ederra, musikaren ederrarekin bat egin eta horre beste zerbait sortzekoa, ez dakit, nik izango nuke badela, Mark. Guretzat, esperientzia zoragarria izan zen, ibiltarixanak, euskal poesia modernoaren errepaso bat egiten genuen hor, eta dana lamrotuta ikuste dut, ez? Bi ikuskizun egin genituen, tartean antzerkia, filminak, bideoak, holako zera bat, nasketa bat izan zen, eta guretzat ere esperimentu bat izan zen, da nik uste bereintzat ere eta elkar topo egin genuen puntu zoragarria horretan, ez? Eta hor ez dago dudaik, hortan izan zirela aurrekariak hori egiten, izan ziren, aurrenekoak izan ziren hori egiten. Eta berein aldetik beti somatu izan dugu, nik uste kezka handi bat literaturara hurbiltzeko, inongo erreparorik ez esan nahi dut, beraien lana atzerago utzi eta adibidez Horixeren poemak kantzatzeko edo Nemesio Etxanitzen poemak, gauza pentsaezinak nik uste dut hemengo musika talde batean, ez? Alde horretik, berain aldetik erakutsi dutena nire ustez miragarri izan da gai. Nik uste hori dela Bidertzeanen ezaugarri nagusi bat. Askotan nik uste pop taldeak eta musika mota hori duten taldeak lotzen ditugu letra, melenga, txepel, inongo gazbakoekin eta ikusten da Bidertzeanen badagoela beste kezka bat. Musika hori egin arren beste erabateko letrak sartzeko, beste erabateko kezkak sartzeko, ez? Zau nuke normalean musika mota horrekin lotzen ez ditugunak. Eta alde horretatik nik uste
estimatzeko dela egin duten lana eta kezka hori, ez? Kezka, esango nuke, sozial eta zabalago hori. Azken diskoan garbi ikusten da. Nola da posible gaur egunean, 21. mendean pop talde batek Euskal Herrian, zera ez da, gerra inguruko horretaz gogoeta egitea, kezka horiek azaltzea eta galdera horiek egitea, ez? Nik uste lorpen badela, ez? Beraien lorpen bada, azken baten behar bada hasieran behar zuten, beraik egiten zutena zen gustoko zituzten poemak eta musikatu eta abar, ez? Nik uste dut denborarekin beraik lortu dutela, beraien ahotsa, beraien musikan txertatzea, eta nik uste dut hori dela interesgarria musikazale batentzat, ez? Azken baten ahots hori zeuk ez badaukazu, kanpoan aurkitzea ondo dago, baina zeuk baldin badaukazu eta zeuk lortzen baldin baduzu diskurso hori, nik uste dut hori dela musika talde batek izan dezaken ezaugarririk onena, ez? Eta nik uste dut lortu dutela, ondo lortu ere, ez? Nik uste dut popak baduela oroar zera bat, ez da, koska bat eta akatz bat berarekin, eta da oso erreza dela kantu neurri batean, kantu eder bat egitea, errez bat egitea, eta behin eta berriro formula hori errepikatzea, eta hori da nik uste dut pop taldei askotan leporatzen dieguna, ez? Hau da, bai, badakizue kantu hori egiten, baina beti ari zarete 10 urtean beti kantu bera egiten, edo oso antzekoa, beti akorde berdinak, gauza suabe, gozo, gustagarri bat egiten behin eta berriz, ez? Eta nik uste hor bidertzeanek baduela, erakusten nahi dela, badituela beste ardura batzuk eta azken disko hau izan da, ez? Nik jakin minez nago nola ingo duten urrengo diskoan, nola gaindituko duten edo nola urrengo koska zein izango den. Baina garbi dago kezka hori badutela eta hori da interesgarria, ez? Kezka hori izatea eta ez egotea behin eta berriz, esango nuke disko bera kantu bera egiten, ez? Hor badago arrisku garbi bat, ez? Eta nik uste dut beraiek jabetzen direla horretaz.